Arratsaldeon telebistaz ikusten gaituzuen guztiak ere. Zer, baten galdetuko du zer egiten dudan nik honela, ez da? Egia esan nik ere ez dakit oso ondo zer egiten dudan holaxe. Hara, Mirri eta Txiribitonek esan didate, gaur ona futbolean jarduteko prestatua etortzeko, baina egia esan, ez dakit ze bururatu zaien alproja hoiei, ez dakit. Gaur futbol fixa daukagu! Eskerrik asko. Txiribidon, himnoa. Mirri eta Txiribiton, himnoa bintzat berezia jarri duzu, berezia. Egokia oso. Bizkor, Txirri, atesan gehiarri. Atesan! Kalera! Txirri kalera! Txirri kalera! Txirri! Haizu. Nik ez dut ezer ulertzen. Lehen da bizi futbolari zoro bat etorri zait, egundo kostikoa mandit, eta epailea gainera ni zigortzen hau, zuek ulertza alduzu hori? Txirri, ikestuk inoiz ezer ulertzen. Nik esango dizuet, entzun, Txiribiton eta biok oso keskatuta gaude, liga honetan Euskal Futbol taldek igarru duten eta bizizan behar duten egoerarekin, Oso, zuek ere bai, ez da? Larri, eta oso larri, ez da? Eta, norena izan darrua? Beraiena, noski. Futbol talde beraiena, Mirri eta Txiribiton. Ez, errua, nik esango izuet, epaileena izan da, gizon potoloetak ezurti hoiena, eta horregatik pentsatu dugu, urrengo demoraldian, datorren urtean, Txiribiton izango dela epaile futbolea! Mirri, begira. Potoloa izan behar baldin badu, konforme. Baina Txiribitonek futbolaz ezer gutxizekik, Mirri? Ez dakiela ezer. Oraintxe erakutsiko dizugu zen badakin. Txirri? Zer? Ni izango nauk Euskal Futbol taletako ordezkaria, Dai kontrakoa. Tira ba. Esan nahi du. Penalti niri, baina berak egin zila falta eta. Ikusten, olako epaileak behar ditugu. Bizta honekoak! Aizue, badakizue gauza bat. Begira, epailea nahiko kaskarra da, baina aurrelaria oraindik ere kaskarragoa. Ez diet bat ere beldurrik. Ea, bota! Penalti! Zer iruditzen? Zer? Nik
Kalera joan berdu dela? Ospa Kanuto. Baina Ospa zergatik? Kanuto. Kalera. Zergatik? Hori. Hitz egin dualako. Debekatuta xaok hitz egitea. Eta Txiribitone izango da datorren urtean epaile. Bai. Dena irabaziko dugu, dena. Arro alako A. Beste nola irabaziko dugu, aixoe. Horrela gustatzen zain niri, Ate zain gabeko atea. Lapsus. Euskal taldeek jaizteukatek zuekin Mirri eta Txiribiton. Ate zainik gabe eta golik sartu ez, tira. Hori ez da soluzioa. Bosta xola zer dioen epaileak modu honetan. Hori da. Balo, zer? Txartel gorria. Baina norentzat? Baloiari, mugitu egin delako. Txartel gorria, sua dariona. Mirri, Txiribiton, begira. Euskal taldeen soluzioa ez da hori, begira, entzuidak. Txiribitonek ez du balio epaile izateko? Zeratik ez du balio Txiribitonek, Esango diat, begira. Euskal taldeen soluzioa beste alde batetik dator. Adibidez, lehen da bizi egin behar dutena da, haiek askozaz ere hobeto jolastu. Euskal taldeak munduko onenak dira. Hori ez da egia Mirri eta Txiribiton. Hori ez da egia. Guk gehiena maite ditugunak dira. Bai, guk gehiena maite ditugu. Baina ez dira munduko onenak. Baina bai, guk lagundu egin behar ditugu. Eta laguntzeko badakizu ezer, animatu egin behar ditugu. Osasuna eta Alavés, Reala eta Atletik, Euskal talde guztiak, aupatuko ditut nik. Osasuna eta Alavés, Reala eta Atletik, Euskal talde guztiak, aupatuko ditut nik. Osasuna, Alavés, Reala, Atletik, Osasuna, Alavés, Reala, Atletik, gure aurrelari bizkorrak, baloiaren atzetik, eskerrekoz sartu du, bizutoinen artetik. gure aurrelari bizkorrak, Baloiaren atzetik, eskerrekoz sartu du, bizutoinen artetik. Osasuna, Alavés, Reala, Atletik, Osasuna, Alavés, Reala, Atletik, partida hasi da eta gustatu zaigulako, presta gaitezen denok, olatuetarako. Partida hasi da eta gustatu zaigulako, presta gaitezen denok, olatuetarako. Osasuna, yuba, Alavés, yuba, Reala, yuba, Atletik, yuba, Osasuna, yuba, Alavés, yuba, Reala, yuba, Atletik, yuba. Osasuna eta Alavés, Reala eta Atletik, Euskal talde guztiak, aupatuko ditut nik. Osasuna eta Alavés, Reala eta Atletik, Euskal talde guztiak, aupatuko ditut nik. Arratsaldeon Donostia! Zer modu zarete? Beno, gure taldeak ongi animatu ditugu, eta animatze kontu horretan hizketan hasten bagara, badugu guk Euskal Herriko magorik majoena,
eta gauzatxo bat eskatuko nizueke. Animatu dezagun eta egin diezaiogun dei. Datorrela, Txan Magoa! Arratsaldeon! Hoi da. Arratsaldeon, Txan. Txan, gogoan alduzu duela gutxi nola agindu zenidan kurtsalera etortzen ginenerako zerbait berezia prestatuko zenigula? Bai, bai. Ze prestatu diguzu? Bueno, dakizuten ez, betiko kontua da gravitate menperatzea. Alegia, gauzak edo pertsonak aidian uztea. Benetan, ohore handia da niretzako, gaur eta hemen, kursalantzoki zoragarri honetan, demostrazio bat egitea. Tira. Ia, txoin, ia ondo entzun dudan. Gauzak airean askotan utzi izan dituzu. Baina, zer diozu, gaur pertsonak airean jarriko dituzula? Lasai. Gaur ikusiko duzue, noraino iristen da nire magia. Benetan? Bai. Hori egiten baduzu, ni seko arretuta utziko nozu, Bueno, prestatu zaitezte, hori bai. Eskertuko nuke, erabateko isiltasuna. Bai, izan ere, nire laguntzaileari, hipnosiaren bitartez, loseko utzi behar dut. Beraz, isiltasuna eta musika mesedez. Niseko txoratuta hornean begirata zera, adarra jodigula berriz ere gure Txan honek. Bueno, hau txantxan bat izango zen, pentsatzen dut aurrerago benetan egingo digula magia, baina orain beste gauza bat ere egin behar dugu, aurrera egin behar dugu. Nora jo behar dugun? Txikitxakora! Aurrera, hemen dira! Donostialdeko gurasu-pergurasuak! Ongi etorri, zatozte! Arratsaldeon eta ongi etorri, hementxe ditugu gaurko hiru bikoteak eta zagutzeko irrikitan gauden ez baizuek eta baini. Jo dezagun ezagutzera ba. Hementxe dugu Ainhoa txiki, Ainhoa txiki polite. Donostiarra altzaitugu Ainhoa. Bai. Bai, eta zure atzen dagoena nor da? Iñaki. Iñaki, zure? Aita. Ene, etza zuzan, bai? Ainhoa, eta zuk aita txolokartu beharko bazenu,
Orain, eman dezagun lokartu behar duzula, hemen ohe bat dagoela. Ze ipuin kontatuko zenioke aitatxo lokartzeko? Txano gorritxu. Txano gorritxuren ipuia, ez alda, gogor xamarra. Bukaeran otsoak bakakizu ozka iten saiatuta lokartu baino igual, esnatu ingo litzeke, Ez dakizu, ezta? Saiatu behar. Gaurkoan ez zaitugu proba horretan jarriko, baino beste batean akaso bai. Eta gaurkoz, ongi etorri emango diogu zuen txaloekin. Ia! Saio guztietan bezala gaur ere behar genuen bikote berdea, eta bikote berde hau ere Donostitik etorri da, Donostiatik, eta nortzu zareten eintzazu aurkezpena, Amaia? Hemengoa Gema da eta ni Amaia naiz. Gema eta Amaia. Eta Amaiak ze ipuin kontatzea izkio Amari lo egiteko? 3 antxumeak. 7 antxumeak esan nahi duzu, ezta? 7 antxumeak kontatzen dizkiotzu? Beno, oso ipuin polita da. Eta nik gauzatxoa, desango izuet, hauei ere, pixka bat animatzeko txala handi bat emateko. Kaixo, Garazi! Zer moduz? Ondo. Garazi beti rifartxu dago, eta bere atzean dagoena nor da? Jose Ramon. Jose Ramon. Eta Jose Ramonei ipuinik kontatzea aldiozu, edo Jose Ramonek kontatzen dizkitzu zuri? Bai. Aitak zuri kontatzen dizkitzu? Bai. Eta zu kontatu beharko bazenio, ze kontatuko zenioke? 3 txerrikumeak. Zeatik? Zeba? Arroxa kolorekoak direlako. Ezta? Bueno, uste lekuz kanpo, jokoz kanputzi da lan eskatxoa txala handi bat eman dieza egun, jokolatu behar duguta. Eta orain, normala da, pixka bat lotxatuta daude, zuek denen aurrean, hainbeste jenden aurrean pixka lotxatuta, baina txiki hauek, izugarrizko kontu politiak esaten dituzte, bakar-bakarrik daudenean. Eta horiek entzun nahi ditugun ez zatozte txikiak nirekin, eta zuek erne, txiki hauek zer dioten. Gu Donostiako 3 damatxo gara, gaur gure gurasotaz hitz egingo dugu. Guazen. Nera aita matematikako irakaslea da. Gustatzen zaio korrika egitera eta sukaldean batzutan janaria egiten du. Agun batean txikia zenean bere arrebari jarri zion espadra bapua hauan. Eta gero bere amak bronka bota zion. Egun batean joan ginen Eurobesnaiera eta kabalgata bat ikusi genuen tximu bat zegoen eta berarekin dantzan hasi zen. Nere aitak ordenagailuan egiten du lan. Eta kilimak egiten di bizarrarekin. Eta nere urte betetzean tarta erori zizaion. Eta flanarekin egin behar genuen, eta gero flana jan genuen. Nere ama irakasle hona da. Asko gustatzen zaio nerekin hitz egitea, nerekin jolastea, laumarran, eta behin txikitan gertatu zitzaion, bere amak esan zion, ogi oso bat erosteko, eta erostera joan zen. Eta kartera bat zeukan, eta erortzen zenean ezun soinurik egiten. Eta erosita zeukanean ogia, kartera erori zitzaion eta nola ezun soinurik egiten ezen enteratu. Eta bera bakarrik zegoen kalean, eta beste andre bat ere bai. Orduan beste andreak bere kartera hartu zuen, eta nire amak konturatu zenean berak zeukala, lotxa zeukan berari bakarrik esatea, orduan karrasika hasi zen. Mi kartera! Lagunak, gaur ez gara ondartzara joango. Baina txikitzakora joango gara. Gara! Ni konklusio batera iritsi naiz. Mi kartera hori garai bateko Donusen anuntzioko zerbait zela, ezta? Ez naiz gehiagin enteratu. Eta zure kasuan, flana jarri zenuten tartaren lekuan. Zer, talurrea juntzen da? Gauzoiek gertatzen direla. Eta zu, garai batean, askotan esaten da gurasoek beren umeak ez dituztela konprenditzen. Zu arrebari depilazioa egiten ari zinen. Espadratapu hauan jarrita, ezta? Ez zan isiltzen da. Dama enteratu ez. Beno, orain dantzan jarriko
gomendatuko zaituztegu, txikitxakoko dantza egingo dugu, altxa zaitezte denak, etxean zaudetenak ere, zuek ere hartu lekuak, eta dantza egingo dugu, txikitxakoa! Txikitxoko, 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 txikitxoko. Oso ondo, Donostiarrak eta inguruko herritako jendeak eseri ez zuen lekuak hartu. Lehendabiziko probak pilota bila du izena, eta korrika batean jarri behar ditugu errelebo bidez launa pilota more bildu berbait dituzte. Altxa, presaretenean, 1, 2, eta 3! Lehendabiziko pilota bildu dute. Oso ongi, bikote arroxa doa buru. Bikote arroxa izu arrezko ziztu eta bil gaurkoak. Bilatu garazi, bilatu. Bueno, bikote berdeak bildu dituna hau. Bikote berdeak bukatu du. Arroxak ere bukatu du. Bale. Nahikoa da. Iñaki, bukatu duzu aspaldi, 4 pilota baino gehiago bildu dituzue. Eta aurrena iritsi da bikote berdea, 2. arroxa eta 3. horia. Beraz, kilometroak emateko garaia da. Eseri zaitezte lasai. Hartu arnasa pixka bat. Eta esan, kasu honetan, 0 kilometro emango dizkiolukula bikote horiari. Kilometro bat bikote arroxari. Oso ongi, hola gustatzen zain niri animatzea. Eta 2 kilometro bikote berdeari. Bigarren probarekin hasi behar dugu. Bigarren probak adi entzun du izena. Horretarako hementxe badaukegu musikari bat. Hola, deitu beharko zaio, ordiziko aza honi. Bueno, Aitor Furundaren atxala handi bat berai, merezi duta. Bueno, Aitor, ze abestu behar diguzu gaur. Orain entzungo dute lehenengo aldiz gure lehiakideek. Bai. Ia, ze abestu behar duzu? Sagutxo batzuei buruzko kantu zahar bat. Bai? Ni txikien itzenen kantatzen genduna. Aspaldiko ordun. Bueno, nahi duzunean abestu. Zurekin hasiko naiz, Jose Ramon? Erne. Sagutxo batzuekin bizi naiz ganbaran, ez dakito gehi edo 25 geran. Nik erakusten diet saguei izketan, eta saguek neri berriz lapurretan. Sagutxo batzuekin bizi naiz ganbaran. Zarra baino politia, Txalo handi bat. Jose Ramon, banoa. Non bizi naiz sagutxoekin? Ganbaran. Oso ongi! Eta zer erakusten diet? Izketan. Izketan, bikain! Garazi, kaskarrekoik eman nahi, zetenak asmaetutu atiak, eman nahi aldiozu? Eman nahi? Ez, umea bai, txintxoa, emango nionik, Bueno, jarrai dezagun Gemarekin beraz, beste bertso bat, bota. Goizetan sagudenak nerekin ikasten, arkatza hartu eta horrian idazten, errekreo garaian guztiok jolasten, ikasiko dute bai, laister irakurtzen. Goizetan sagudenak nerekin ikasten. Ongi, ongi. Gema, animo, banoata. Zer egiten dute gauetan saguek? Gauean. Badakizu? Ikasten. Hori da, nirekin ikasi egiten dute. Ongi, ongi, ongi. Eta noiz jolasten dute guztiek? Errekreo garaian. Bai, oso ongi, txala handi bat. Amaia, eman nahi aldioz. Ez? Donostiko umeok, ez da egit? Ainonak ez da izateik, Bikote horiarekin jarraitu behar dugu, eta ordiziarrak ia nola astintzen duen auspua. Bota.
muturrak luxe jateko garaian, kriskitik kraskra gazta bukatu artean, gero bibotetxoak txukundutakoan, guztiok sartzen gara gure zulotxoan, muturrak luxe jateko garaian. Ja, Iñaki, banoa, zer duten luxe jateko garaian? Muturrak. Muturrak, oso ongi. Eta zer txukuntzen dute zulotxoan sartu baino lehen? Bigoteak. Klaro, zukor bentaja zen eukan. Oso ongi. Ainhoa, zuk eman nahi aldiozu aitari. Ez tare, nik igual emango jote. Bano, batxaga handi bat. Kilometroak eman behar ditut. Kasu honetan, 2 kilometro bikote horiarentzat. Txaloa, hoxe. 2 kilometro bikote berdearentzat ere. Eta 2 kilometro bikote arroxarentzat. 3. jokora egin behar dugu. 3. jokoan, soka saltoan jarri behar ditugu gurasoak. Beraz, zatozte zuen lekuetara. Sokare hemen dakarkigute. Eta soka saltoan jarri behar ditugu. Zuek eseri nahi badu zue txikiak. Eta, ze abestu behar diguzu? Bakizu, ezta? Bai, bakit. Baino beak ez? Aita ama Hau bainaki. zenbat urtekin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eta 10. Oso ongi. Zenbat urtekin ezkonduko naiz. Hau da, Gema. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eta 10. Oso ongi. Zenbat urtekin ezkonduko naiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eta 10. Oso ondo, txalo handi bat, mila esker, olartzen horia. Ba, kilometroak eman behar ditugu. Kasu honetan ere, 10 salto bikain egin dituztenez. 2 kilometro bikote horiarentzat. 2 kilometro bikote berdearentzat. Eta 2 kilometro bikote arroxarentzat. Beraz, markagailu honela geratu da. 4 kilometro bikote horiak, 5 kilometro bikote arroxak, eta 6 kilometro bikote berdeak. Gaurko irabazleak beraie dira. Baina lagunak, oraindik ez dizuegu saririk emango. Ez. Gauzak ez ditugu horren erraxe ematen. Orain, aurreko egunetan aipatu dugun bezala, Eurodisneyko bidaiaren zozketa egin behar dugu. 2 pertsonei egokituko zaie, 4 personarentzako Eurodisneyrako bidaia. Horretarako hemen ditugu, jaso ditugun gutun azal guztiak eta barrungo paperak. Eta horretarako laguntzaileak behar ditudanez, 3 txikiak etorriko dira. Ainhoa, Amaia eta Garazi. Amaiak nahasiko ditu gutun guztiak, eta Ainhoak eta Garazik aterako dituzte. Nahi duzunean, nahasi, Amaia, hoxe, atea eta astinduta, Garazik eta Ainhoak berriz aterako dituzte. Bueno, nahikoa nahasi duzu, Amaia, oso ongi, eta baina Ainhoak aterako du gutuntxo bat. Bueno, badugu bat. Bueno. Ze, etxeko guzik nervioso ez da, ez duzu ikusiko bezala ze gutun daukadan eskuan. Beno, hemen dut lehendabizikoa. 4 pertsonarentzako Eurodisneyko lehendabiziko bidaiaren jabea, Maite Biain Gamaio da, Beasaindarra, barea, ene! Berak, halako gutun bat bidali digu, Mirrirentzako. Kusi, zelako gutuna bidali digun. Eta zorionak, ez duzulako nola nahiko bidaia irabazi, baina beste bat ere badugu, oraindik etxean zaudeten guztio baduzu aukerarik. Eta kasu honetan Garazik aterako digu.
nastu Amaia bai. Nastu ondo, Olaxe. Ze ongi nasten duen, Ongi da. Olaxe. Bueno, Garazi, atera bat. Marrazki badatorrela iragar dezaket. Mi esker Olatz. Eta lau pertsonarentzako Eurodisneyko bidaiaren irabazlea da Jon Goiko Uria, 9 urte ditu eta bilbotarra da. Eta oso marrazki polita bidali digu, doinuokin oso ongi lotu daitekena. Erromatar baten marrazkia bidali digu. Ikusi zelako zesarra bidali digu, oso polita bidali digu. Zorionak, Jon, esango ditut berriro izenak, Jon Goiko Uria bilbotarra, eta Maite Biain Gamaio behasaindarrak eramango dituzte bidai hauek. Zorionak denai, eta eskertu nahi nizkizueke bidali dizkiguzen gutun guztiak, eskerrik asko denai, eta ikusi dezagun nora bidali ditugun lagun hauek. Noski, gustor asko gainera. Eta hemen ditugun lagunak, akasore bai, naiz badakidan hemen alboan dudana inoiz izana dela, lehen kontatu baitit. Baina oraingoak egin behar ditugu eta zuek etzoazte hemendik saririk gabe. Beraz, esan bezala, gaurkoan, bikote irabazlea, bikote berdea dugu, eta hemen datoz gure lagunak sariekin. Barrezale txartelak, oroigarriak, konpaktuak, liburuak, eta irabazleentzat, Euskal Herriko dozenek ezal turismotan, basteburua pasatzeko aukera eroski bidaien eskutik. Lagunak eskarrik asko torri zaretelako, eta nahi duzuten erarte, Zer? Arrazoi txiribitonek, Egia, beti bezala guk hemen sariak banatu, eta gu esku utzik, guretzat bat ere, Kopelaz, aizue, kupida zaitezte pixka bat, Mirri? Ixiar, bengoatik ezpada ere, Mirrik arrazoia du. Gu beti sariak ekartzen ditugu denontzat, eta guretzat inoiz ez dago sariri? Txirri? Ez, eta ez, guk ere sariak nahi ditugu, eta merezi gainera, zeharra jo! Aizue, horrelakoetan zer esaten den zuek erakutsi zen idaten da orain gogoratu beharra aldizuet. ¡Allá, cuidado! Daritzen gara goxokiak aten, komeriak ditugu hortzatxoak zaintzen, denak galduta ere eskarak eskatzen, zein da gure leloa? Burua maituta eskolara buelta, gure kalbarioak askenik estuta, baina ezin egon beti ozpinduta, zein da gure leloa? Dutxatu behar dugu ia egunero, Jaboia begietan sartzen zaigu gero, baina gure negarrik ez inork espero, zein da gure leloa? Cuidado!
harrapatu muki eta guzti. Doministikua egin taurrekua busti. Edukazioneko gauza ez dirudi. Txein da gure leloa. Txirrista txangoak banatzeko unea iritsi da. Beraz, atera itzazu zuen txarteltxoak, patineteak zozketatu behar dituguta. Ongi begiratu zenbakiak, eta datorrela garazi, txalo handi batez. Zenbakiak ateratzeak. Banai duzunean garazi lehendabiziko zenbakia atera, mesedez. 1000 eta 85. Bost, bat, 0, behatzi, bost, 1085 da lehendabiziko zenbakia, hurbildu dadila horren jabea. Urrongo zenbakia berriz, ez du 1000korik, ez du 100korik, 10koa laua eta batekoa bata, beraz, 51 zenbakiaren jabea ere hurbildu dadila mesedez. Beno, sarituak badatoz, eskerrik asko garazi zure laguntzagatik, patineteak nahi ditugu, patineteak, eta sarituak, datuzela sarituak ere. Torri. Lotxatuta ez, torri. Ia, ezagutu ditzagun gure lagunak. Ia, nortzaitu guzu? Egoitz eta egoitzi etzaio futbola gustatzen. Bai. Nola baiet? Bai? Ze taldetakoa zehazu? Erreala. Ah, bai? Hene, ez nikin bat. Bueno, eta zuk zen nahi duzu? Baloia? Zen nahi duzu, ba? Patinetea. Patinetea gustatzen zaizu hori? Bueno, zuretzako eta muixu bat emango jazu trukean? Eskarrik asko. Eta nortzaitu guzu? Lotxati. Lotxati duzu izena zuk? Nola duzu izena? Ahora begiratzeit. Zer daukat hauan? Espainia. Amatxoi galdetuko jot nortzaren? Bai. Erika duizten. Erika, eta amak? Yolanda. Eta norri biliko da patinetean, ama ala alaba? Alaba. Alaba, zu biliko zara patinetean? Bai, ez esan du, ba oso ondo hartu patinetea eta zoazte biot. Eta eskerrik asko tortzeagatik. Gustora ditugu bai, gure lagunak eta orain, oporren kontuekin eta ari ginen. Barkatu, momento bat. Lester Matin ala Sisi ikusi dituzu? Bai. Bai? Bai. Eta nun daude? Joan dira. Joan direla? Bai. Oporretara? Ordin bakarrik utzi naute? Bai. Eta zer ingo dugu gaurko saioarekin? Ba ez nun pentsatu. Badakit, hau zuretzako utzi dute, agian zerbait esan nahiko dute horrekin, ez dakit? Hoxe, niretzako da? Bai, zuretzako da. Uartxo bada, zertarako ez dago. A ber, zer jartzen dure hemen. Nola egin panpin bat minutu bakar batean? Zixi, arau zer da, txantxa bat edo? Ba, nahi interesgarri eruditzen zait. Lehenengo, aurkitu behar duzu laguntzaile bat. Laguntzaile bat, eta nun aurkituko den laguntzaile bat, hementxe bertan ez... Badakit! Txikitxakoko guraso bat ekarriko dugu. Ba, ekarri, mesez. Ongi? Mesez, ekarri. Jose Ramon ingo digu dei. Bai, Jose Ramon, nun da? Hemen da, zatoz. Txalo handi bat ingo diogu, bai? Jose Ramon, begira hemen, Elbik laguntzaile bat behar du, eta zu prestatzen zara laguntzaile izatea? Bai, hoxe. Bai? Bueno, ba, Elbi, baduzu panpina, bai. Tani banoa. Ongi zan. Eskerrik asko, Ixiar. Gero arte.
Jose Ramon, animatuta zaude? Bai. Jarratuko jogu erakurtzen hau, Lehenengo, laguntzaile bat aurkitu behar dut. Jose Ramon. Bigarrena, ireki kutxa. Ireki kutxa. Zer izango da? Eta barruan dagoena atera. Zer demontre dau? Txano bat. Eta? Eta kareta bat. Baina zertarako izango da? Hirugarrena. Jarri kareta laguntzailearen aurpegian. Sentitzen dut, Jose Ramon, baina jarri behar dizut hause ba. Gure kareta. Txopizka bat, Hori da, Jose Ramon. Begira aurrera, hori da. Txopizka bat. Eta txanoa ere bai, hementxe daukazu, hori da. Ona hemen zure panpin berria. Napoleon hirugarrena, alias Napotxo. Txalo bera bat, Napotxorentzat. Oso ondo. Orduan hemen daukagu gure Jose Ramon oraindik, hemendik aurrera, alias Napotxo. Prezaude, Napotxo? Gai! Orduan, pozik zaude zure itxura berriarekin? Ez. Agian, doktore zaude? Ez. Eta sexy? Sexy! Aizu, Napotxo, badakizu beti esteknatokeren gainean zerbait egin behar dugula. Abestu dugu, ez da? Ez dut agestu nahi. Napotxo, ez dut agestu nahi. Abestu behar dugu, ez dut agestu nahi! Begira, telebizaren aurrean gaude, eta agian igual bilar famatoa izango zea. Julio Iglesias, Ricky Martin bezala. Gai, ez du nahi dut. Hortarako, baina, abestu baino lehen, ni jakin behar dut, eazuk adibidez, kontserbatoriora juten zaren ala ez. Nora? Kontserbatoriora. Zertarako, ni oso ondo kontserbatzen naiz. Ez, musika eskolara ea juten zaren ala ez. Gai. Oso ondo. Horretarako, adibidez, abestuko dugu artillero. Ez da? Ez dut agestu nahi artilleroa. Artillero bai. Ez, artillero ez. Bai, artillero bai. Ez, nik agestu nahi dut. Zer abestu nahi duzu? Agestiko liz bat, naritxu, norazoaz, eder galantori. Ez, abestuko dugu artillero. Eta horretarako, Aitor Furunaren laguntza beharko dugu txalo bero bat Aitorentzat. Aitor, artillero! Aitor, nahi duzunean. Artillero, dale juego, ezkontzen zaigula pastelero, naritxu norazoaz, eder galantori. Maritxu ez, artillero. Artillero, mesedez. Hasiko gea berriz, artillero. Berriz, nahi duzunean. Bazen ba. Hori da, berriz. Artillero, dale juego, ezkontzen zaigula pastelero. Berriz. Artillero, dale juego, ezkontzen zaigula pastelero. Eta norekin, eta zeinekin, guren aritxu txolinarekin. Eta norekin, eta zeinekin, guren aritxu kolitarekin. Oso Ramon entzat. Hoi da, Jose Ramon, txalo bero bat erentzat. Kerrik asko. Eta zuek, agur Donosti, beti arte, agur, eskerrik asko.
Inoiz ikusi alduzue honelako sagarra hundirik? Guk ere ez, noski, guk ere ez. Esango dizuet, sagar hau ez baita normala, ez baita trampazkoa da tira. Eta honi esker, txiribitonek eta nik egundoko ziria sartuko diogu Mirriri. Zestakit badakizuen denok, baina Mirri sagarzale porrokatua da. Eta hona iritsi eta ikusten duenean, aldakizu zer egingo duen, salto batez jan nahiko du. Ikusiko duzu, Iritsi da Mirri, pri, iritsi da Mirri, pri. Hau da sagar festa! Geldi hor, Mirri, geldi hor. Ikusi alduzu, Txirri. Hau zer da, sagar transoxigenatua? Izatekotan transgenikoa izango litzateke, baina atorrona. Ez, naturala da. Erabat naturala, baina berezia. Oso berezia. Baina, nork esan di gainera irea izango denik? Niretzat espaldi bada, noretzat izango da, ba? Akaso txiribitonentzat? Esango diot, begira, oso sagar berezia da. Japoniatik ekarri zidatek, eta honen berezitasunetako bat da, jango duenak irabazi egin behar duela sagar hau. Japoniatik? Bai. Badakit! Sagarrondo bonsai batetik, seguru. Badakit nork irabaziko duen, sagar hori. Bitxe-bizin, sagarra, Mirri, ator. Mirri, txibidon, zatozte hona mesedez. Zatozte, esplikatuko dizuet eta nola egin behar. Begira, hemen jarri ditugu bi sagar zintzilik. Sagar horiek jan beharko dira. Eta jaten dituenak lortuko du sagar haundi hori beretzat izatea. Baina, sagar hauek ez dira eskuekin lagunduta jan behar. Baizik eta eskuak atzean. Eskuak gora, Gora, Con el bito, con el bito, ma. Con el bito, con el bito, ba. Mirri eta txiribiton, atzera. Eta eskuak atzera. Eta jan behar da, baina eskuak atzean ditugula eta eskuetaz baliatu gabe. Prest? Ea ba, 1, 2 eta 3. Ago. Estibalillo. Batek, harriko eskal bat jarriziak eta estropo indiez. Ago isilik eta zoaz... Nor jarri du harriko eskal bat horbidean, Bai, kontrotutan nago eta, Zoazte berriro biok eta prest jarri. Kontrotutan nago hemen batzuk txiribitonen aldeko saretela, Ojo, Prest zaudete? Bai. Ea ba, 1, 2 eta 3. Zer? Stop, Txirri. Stop, zer? Ez diko, oingo jokaldiak ere estibalillo. Zergatik ez? Jopelaz, deno kontratu sarete ez da, hemen lurrikara egon da, Lurrikara? Ik ikusi alduz hemen lurrikararik. Zuek ikusi alduz hemen lurrikararik. Ez du zuen ditu, sagarrak gora eta berangoz. Ez? Seguro? Orduan, seguru, txiribitonen puskar bat izango zen. Puskarrero! Lasai, txiribiton, lasai. Ez da zerketatzen, gainera, begira, amua iresteko zori-zorian zego. Begira. Hasiko algara? Bai. Oa, txiribiton, eta az gaitezen.
Ea, prest biok? Bai. Tira ba, 1, 2 eta 3. Lasai. Txirri! Zer? Begira sekondo! Txurruku. Txapeluna, nirri, txapeluna, nirri, Miri, arauak argiak ziran. Eskuaz baliatu gabe jan behar zen. Eta ik, ziria helduta janduk sagarra. Ziria zelduta bai, baino eskuak ez dute sagarra ukitu, beraz! Txapelona! Aizue. Mirrik arrazoia du, eskuaz baliatu gabe egin du, beraz, Mirri txapelduna! Aizue, mesedez, galtzen ere jakin behar da, Eskerrik asko. Eta inbilitan zaudetenak, apastiarse. Eta orain Mirri, saria irabazi duanez, iretzat bakarrik sagarra. Japoniatik ekarria sagarra. Txipi, hortzi da geratu nauk. Bai, noski, Mirri, baina hori gauzak jan aurretik begiratzen ez dituelako da. Hori Japoniatik ekarritako sagarra hauen bai, baina portzelanazkoa motela. Lasai. Atorrona, txiripitonei jarriko dizkik eta hortzak bere lekuan. Ator, jarri hemen, lasai, tira. Bizkor, Mirri! Ara! Hemen da txiribiton doktorea! Anastasia! Jaunak eta Andreak, hona hemen, Mirri berria! Zer moduz dago, Mirri, polita aldago? Baina hau, Drakuli dago! Mirri desagertu arte ez dugu inoiz pakerik izaten. Desagertu hitza esan dut eta desagertu hitza esaten dudanean beti magia datorkit burura. Eta magia esaten dudanean badakizuen nor datorkidan burura, ezta? Txan Magoa! Bai, eskerrik asko. Bueno, Ixiar, gauzatxo bat, Nere prestigioa zalantzan ustea ez da gauza ona, Eta izan ere, lehen ikusi duzuen suspensioa zuri egin nahi nizun txantxa besterik ez izan. Baina orain honetan, bai, serio jarriko da eta benetan ingo dugu. Trikimailu gabeko suspensioa. Nik ikusi arte, Santo Tomasek bezala, ez du sinistuko. Datorrena, Nuria, mesedez. Oain serio hasiko gea. Eskerrik asko.
Bueno. Adi, hori bai, eskertuko nuke isiltasuna. Erabateko isiltasuna. Operazio berbera inbardeuta. Geure laguna, himnosiaren bitartez, lo seko utzi. Orain bai, tramankuloak, mesedez. Aurrera. Osondo. Geldikor, atzea pixkat. Eta... Adi, musika. Bi, eta... Hora, eba! Izugarria izan da! Txan, benetan! Orain bai, benetan izugarria izan da, eskerrik asko, eman diguzun ikuskizun honengatik, eta ez dudanez hitzik, agurtu egingo dut, gure lagunak agurtuko ditut. Txon, gauzatxo bat. Egun berezia da, kursalean gaudela eta utzik aldiazu de azken magia egiten. Bai! Adi, baietz, txirri, mirri, txiribiton eta elbi, agerrarazi. Ez dezute sinisten? Ikusi nahi dezute? Badenak batera nerekin hitz magikoak aurrera. Artxila, mortxila! Uei!
Ba, bai. Beira ezazu zuen boltsikotan. Beiratu, mesedez. Hoi da. Ara, zapi zuria. Kontxo. Zapi zuria. Aizue, ba, zer? Txan. Hemen mundu guztiari, xapi zuria atera zaio, eta niri zergatik atera zain xapi beltza. Ez da hitzeko azuzaren biurriarekin edo zer gauza. Lasai, konponduko deu? Ai, merezita haukazu, Kontxo, oain bai, deno lagundu barko jazute, Nola, berriro hitz magioa errepikatzen aurrera. 1, 2 eta 3. Hartxila, mortxila. Oain bai, txalo, bero bat. Eskerrik asko. Aizue, eta denok, zapi zuri bana dugunez, zergatik ez diogu programari agur esaten honekin, zapi zuriarekin. Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin jolasten gera. Aupagoaz den betik barretan gara, udako bero festa eta argitara. Zapiak ezkuetara, mugitu ona etara. Eta astindu gogotik, lau aizetara. Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin jolasten gera. Hartxila, murtxila ta nire magia, hoiekin korritu dut Euskal Herria. Agundatzen atorrantia, mago kalamidadia. Ona naizelako mirrik, ditimbiria. Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin jolasten gera. Naiz kaixo esatean, naiz agurtzean, hauek beti dabiltza liskar betean. Gu bagoaz istantean, poz handia bihotzean. Bidaian jarrai dezagun, barre buxean.